Arratsalde on guztioi eta ongietorri Gutun Zuriaren hasiera ekitaldi honetara. Os damos la bienvenida a la apertura. Ongietorri Gutun Zuria Bilbao jaialdiaren irekiarara. Azkuna Zentroko Letren nazioarteko jaialdira irekiera gala honetan omenaldi berezi bat egingo diogu literaturaren erreferente bati, bilbotar berezi bati, Gabriel Aresti. Ohorea da, zuei esklusiban aurkeztea, Aresti eta abesti dokumentalaren aurrerapena. Olerkiek eta euskal musikak duten lotura erakusten du. Baita nabarmendu ere, Euskara Batuaren sorreran eta honen garapenean Arestik izan zuen ezinbesteko garrantzia. Este documental muestra el vínculo de la poesía de Aresti. Arestiren poesia euskal musikarekin lotu eta Arestik Euskara Batuaren sorkuntzan eta garapenean ezindako lana goraipatzen du. Dokumentalean esaten den bezala, bizitzeko, gozatzeko izango da. Abrimos esta 19ª edición. 19. edizio honi emango diogu hasiera. Nazioarteko letren jaialdiari hasiera emango diogu. Egunotan Azkuna Zentroa topaketa gune izango da, solas gune partekatua, ala 20 idazletik gora izango ditugu hemen. Hemengoak zein kanpokoak. Gaurkoan topaketa ez beteriko astea hasten dugu, tailerrak, solasaldiak, ikuskizunak, eta ahozko hitza, zein idatzizkoa, eszenikoa eta soinuzkoa nagusituko dira. Garirekin daukagu hemen hitzordua. Gari, euskal musikak eman duen ahots propioetako bat da. Memoria kolektiboaren baitan dirauten abestien sortzailea. Bere begirada xeheak egunerokotasunaren edertasuna bilatzeko abilezia du. Bere musikak besarkatu dezala auditorio hau. Zuekin guztiekin, Gari. Txalo bero bat. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi. Ni azken finean romantizismoa aldarrikatzea etorri naiz. Ez dakit lekua proposa dan, ala ez. Baina hori kantak zertarako balio dute. Ez kantek behar dute beste aldean norbait, baten bat, elkarrizketa bat sortzeko eta elkarrizketa horren bidez emozioak sortu, piztu eta emozio horiek partekatu. Eta paradogikoa da, gure herri txiki honetan, gure kultura txiki honetan, ez zenbat gaurko herri txikietan eta herri ertainetan eta Euskal Herri osoan kulturetxeak ditugu, kulturetxe horietan kulturteknikariak, ekipazioak, ditugu ere bai udaletan, ez kultur zinegotziak, eta paradogikoa da, gero eta gure kultura horren larreak gero eta txikiagoak dirala. Ez oso paradogikoa da.
Ya sé que no tenemos la vida que soñamos, que no somos quienes quisimos ser. Ez da bizitza hau amestu genuela, ez da hau izan nahi genuena, bizirik gaude, baina ez galdetu. Zer hil zaion bizira onduen bati. Baditu bere lotxak, baditu bere potzak. Sekula ez dut jakin, indarrak nola gorde, nola partitu, itzultzeko asmoz, itzuli naiz, baina ez galdetu. Badagoen guztiz bueltatzerik. Baditu bere lotxak, baditu bere pozak, baditu bere lotxak, baditu bere pozak. Ya sé que no tenemos la vida que soñamos, que no somos quienes quisimos ser. Ez da bizitza hau amestu genuela, ez da izan nahi genuena, bizira ondugu, baina ez galdetu. Badagoen guztiz bueltatzerik, badakidan ondarrekin nola bizi, badakidan nirekin nola bizi. Eskerrik asko. Neoizko argiak erdizintzilik daude taberna gainean, urratu den aurpegidan pareta gorrian. Zubiak gora zutitzen ziren parmuze kontzientzat, lehen euskalduna gaur palazioa eta biharko laino beltzak. Eta begiratzen zaitut zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut zugan galdu aurretik. Zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo, labiaka sartu da nervioi herri beran, oinak urbeltzatan, loreak baineran. Oinak urbeltzatan, loreak baineran. Mozgortzen nauzuta ezin zaitute da. Amets, zatoz da nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, nigana, beldurrik gabe nigana.
ezin ahaztu nondik natorren, ezin ukatu zerren izan. Behar bada galtzailearen urratxean nago, behar bada ilusioz josi asmoz betea, odol herria bihotxuria, ametsaren bidean oiz agertuko tezaren itxaropenean amets, zatoz eia da nigana, kolores jantzia zatoz nigana, beldurrik gabe nigana, beldurrik gabe nigana, nigana, beldurrik gabe nigana. Zoratzen ari naizara, hasi naizara, dira psikoanalistak zuganako amodioaren berri ematerakoan. Ez dira betiko garai honenak, azken finean izaki hutsak gara. Barearen ostean datore ekaitza, uda berririkaz guretzat. Bai zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan, eta zaude ziur, ezin izango zaitu daztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ine bizitzaren onena, baina oain, maitiaren bainoren aska gaitezan. Ez dizudala inoiz gezurrik esan, eta zaude ziur, ezin izango zaitu daraztu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ine bizitzaren onena, baina oain, maitiaren bainoren aska gaitezan. Gaitezan. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gariri, ze ederra izan den egin digun opari hau. Eta orain, BBK Gutun Zuria jaialdi honetako momentu berezienari ekingo diogu, BBK Gutun Zuria sariak emateragoaz. Aurtengo edizio honetako sarituei beraien ohorezko makila emango diegu. Sari hauek pentsamenduarekin lotzen dute literatura, itzulpenarekin, sorkuntzarekin eta kultura konpromisoarekin. Aurtengo edizio honetako sarituak dira, Valeri Miles idazlea eta Gerediaga elkartea.
Sari hauek banatzeko gaurkoan gurekin daude Juan Maria Aburto, Bilboko alkatea, eta Gorka Martinez, BBKko zuzendari nagusia. Eta hasteko, eszenatoki honetara igotzeko eskatuko diot Gorka Martinezi, BBKko presidente nagusiari. Nahi duzunean, Gorka. Txalo bat. Arratsaldeon, uy, qué voz, parkatu. Bueno, para BBK la cultura es uno de los pilares. BBKarentzat kultura etorkizuneko ardatzetako bat da Bizkaiarentzat. Kultura konektatzen eta batzen gaitu eta gutun zuriak hainbat forma ditu. Hitza, musika, irudia eta adierazpen berriak aro garaikidean. Duela 4 urte BBK eta Azkuna zentroa martzan jarri genuen sari banaketa hau, kultur sorkuntza bultzatzeko eta kulturatik eta literaturatik gizarte inklusiboagoa sustatzeko. Horregatik ematen ditugu gaurko sariak. BBK kutun saria 2006 sariak. Konkretuki Gerediaga elkarteari emango diogu ezinbesteko zeregina izan duelako euskal kultur eta literaturan. Duela 60 urte sortu zen. Eta Bizkaian erregistratutako lehenengo kulturelkartea izan zen. Hala, proiektu garrantzitsua sustatu ditu Durangoko azoka tartean. Gaur egun ezinbesteko topagune dela trukerako, ahots berriak ezagutzeko eta belaunaldien arteko transmisiorako. Gaurko ohorezko makilak aitortzen du beraien historia eredugarria eta baita proiektu bizi hori ere. Ezinbestekoa baita iragana, oraina eta etorkizuna ulertzeko gure literaturan. Eta sari hauek jasotzeko daude Gerediaga elkarteko lehendakaria, Gotzon Gomez Barrenetxea, eta lehendakari ordea, Asun Elorriaga Albizu. Zorionak bioi. Espera, ponte al centro, os voy yo. ¿Vale? Torriona. Zuena daitza, Gabon denoi, Gerediaga elkartearentzat ohore handia da saria jasotzea. Gerediaga 1975ean sortu zen eta irabazi asmorik gabeko elkartea da. 60 urte pasatxo hauetan, oinarrietan jasotako helburuak egoeretara eta premietara egokitzen joan dira, baina funtzean izate bera dute. Durangaldeko historia eta kultur ondarea aztertu, zaindu eta zabaldu. Kultur ondare hori testu inguru historikoan kokatu eta dagokion balio eman. Eskualde identitatea indartu eta azkenik ezagunago egiten gaituen helburua. Euskal kulturgintzaren bultzatzaile izan. Beraz, gure lemak dioen bezala, izan eta eragin. Helburu horiek lortzeko hainbat ekimen eta lan egiten ditugu. Besteak beste, ikerlari gazteen beka, Astola aldizkaria, Durangaldeko talde memorialisten batera iragan aztertu, argitalpenak bideratu, bisita gidatuak antolatu, eta gero eta handiagoa den dokumentategiko material asko digitalizatu eta web horrian jarri, nahi duen ororentzat. Eta Durangoko azoka kulturaren jaialdia antolatu. Elkartearen lehenengo egitasmoetako bat liburu azoka antolatzea izan zen. Euskeraz argitaratutako liburuei eta euskal gaiez mintzo ziren argitalpenei ikusgarritasuna emateko. Lehenengo azoka hark, iritzi guztien aurka, arrakasta handia izan zuen, eta urtez urte berrituz, 60 edizio bete ditu. 2025ko Durangoko azokak ere,
euskaraz argitaratu den literaturari eta musikari ikusgarritasuna eman dio, baina ez hori bakarrik. Durangoko azoka, aspalditi delako salmenta plaza baino askoz gehiago. Kulturaren jaialdia da, non liburu eta disko ez gain, bizitariak, kontzertuak, antzeslanak, ikusentzunezkoak, mahai inguruak, podcastak, hitzaldiak, teknologia digitalak eta bar, ezagutuz goza dezakeen. Gure eginkizuna, sortzaile, industria eta hartzaileen artean zubilana egitea da. Adin guztietako hartzaileak erakartzea euskal sorkuntza ezagutu eta goza dezaten. Azken finean, euskal kulturaren topaguna izatea eta bosgarailu ere edabidei esker. Ez baitago ez dena ezagutzen. Sorkuntza aberatzekoa da gure herria, eta sokan ehunka nobedade aurkezten dira urtero. Baina euskerazko kulturak hartzaileak behar ditu, eta horregatik da garrantzitsua Durangoko azoka sortu eta 60 urtera ere. Sari honek gure misioan aurrera egiteko indarra ematen digu. Eskerrik asko sariagatik, Gerediaga elkartea izan ziren eta garen guztien izenean. Eskerrik asko. Jarri hor mesedez, gero argaztirako. Zorionak Gerediaga elkarteko familia guztiari, eskerrik asko Gorka eta eskerrik asko Asun. Bigarren aitortzarekin goaz, eta horretarako eskatuko diot oholtza honetara etortzeko Juan Mari Aburto Bilboko alkateari. Nahi duzunean, alkate. Arratsaldeon guztioi, hobeto esan daia Gabon eta nola ez. Eskerrik asko Gutun Zuriaren edizio berri baten irekieran geurekin izateagatik. Otsailero Bilbo ideiagune, trukegune eta herritarren parte hartzeko espazio bihurtzen duen jaialdiarena hain zuzen. Dagoeneko 19 edizio dira. Urtero historia desberdinez idazten den Gutun Zuri hau osatzen dutenak. Hizketaldietatik, solasaldietatik, tailerretatik, eta hitzak hainbat forma hartzen dituen esperientzia artistikoetatik, sortzen diren istorioak. Gutun Zuria aukera bat da, egileak eta sortzaileak gertutik ezagutzeko, haiekin ikasteko eta gozatzeko, hausnartzeko, pentsatzeko. Como decía Gutun Zuri... Esan bezala, Gutun Zuria aukera bat da. Egileak hurbilagotik ezagutzeko aukera. Eta horrez gain, beraiekin gozatzeko aukera, hausnartzekoa, pentsatzekoa. Batzutan ez dago modan hori eta. Era berean, sormen lana ezagutzeko gunea da. Euskal zein nazioarteko literaturaren gune. Horixe da sari hauen helburua. BBKarekin batera egiten dugu. Jaialdiaren eta Azkuna Zentroaren partner nagusia. Eskerrak eman nahi dizkiogu BBKari etengabe emandako laguntzagatik, arteari eta literaturari emandako babesagatik. Aurten, BBK Gutun Zuria saria Bilbao saria emango diogu Valeri Milesi. Bera hain zuzen ere, nazioarteko literatura garaikidearen irudi da. Valeri, editore zorrotza da, talentu handikoa, ahots berriak aurkitzeko, eta gainera gure hiribilduarekin lotura du. Granta aldizkariaren buruan da eta aniztasun kultural eta linguistikoa sustatzen du gurea bezalako literaturetan. Ibilbide profesional luzekoa da, eta tartean bere sorkuntza lana, intelektuala eta bitartekaritzakoa aitortu beharra dago. Eta horregatik gaurkoan orezko makila berarentzat.
Arratsalde on guztioi. A veces se dice que una Batzuetan esaten da, idazten dugula esateko zerbait dugunean, baina nik uste dut idazten dugunean galdera bat interpelatzen bagaitu, ez da? Kontziente bihurtu arte niretzat idaztea ez da segurtasunak adieraztea, baizik eta ikertzea, behatzea eta galdetzen jarraitzea. Hau da, ikusteko edo behatzeko modu bat nire motorea beti da kuriositatea, hizkuntzarekin elkartrukea, artearekin, eta azken finean ulertzen ez dugunari hurbilketa egitea, edo guztiz ulertzen ez dugunari hurbilketa. Uste dugu ezagutzen dugula aurrean daukaguna, baina askotan gertuegi gaude. Eta irakurketak arrotz egiten du ezaguna dena ere, eta hain zuzen ere horregaitik gustatzen zaigu idazlea naiz, baina itzultzailea ere banaiz, editorea, ikertzailea. Eta lan horretatik grantak hartzen du ia nire denbora guztia. 2003an sortu genuen, Aurelio Majorekin, eta hor apustu egin genuen historiak izan genituen, eta azken finean historien gaitasuna izan genuen hortzmugan, eta apustu egin genuen baita itzulpenaren alde, eta hizkuntza askotatik itzultzen dugu, euskera, gallegoa, katalana, barne. Euskerarekin lan egiteak pentsarazi egin hau, ez da, azken finean euskararen arkitekturan pentsatzeko aukera izan du, eta da mundua beste modu batera antolatzen da. Adibidez, badaude modu oso aintzinakoak paisaia izendatzeko, eta itzultzen dugunean ez ditugu egitura hoiek atzean uzten, ez egitura hoietan bizi gara. Itzulpenak ez du deusesten arrotz egiten zaigun hori. Itzulpenari esker beste pentsatzeko modu batzuk sentitzen ditugu. Eta nire lanaren zati handi bat, bitartekaritza kulturalarekin lotuta dago, topaguneak lortzea, hizkuntzen artean, eta ikusteko modu desberdinen artean. Eta adibidez, Prado idazteko proiektua orain dela 3 urte sortu genuen, Kotzirekin, Nobel sariarekin, eta hor literatura artearekin hasten da hitz egiten, eta museoaren obrekin. Eta ibilbide horren zati bat Bilbon hasi zen, hemen eman nituen nire lehen urratsak literaturan, eta hemen nire Lukas nere semearen berramamaren liburutegian liburu batzuk deskubritu nituen, eta horrek ateak zabaldu zizkidan. Eta gaur sari hau jasotzen dut hemen, eta emozio handiz, hunkituta nago. Azken finean niretzat honek zirkulo bat ixten duelako. Zirkulo hau Bilboko liburutegi batean hasi zen, zirkulo intelektuala da, baina afektiboa ere bada. Eta urte asko eman ditut lanean, eta porrot batzuk ere izan ditut, eta porrot bakoitzarekin, Beketek esaten zuen moduan, ikasi egin dut, ez? Hobeto porrot egiten. Bebekari eskerrak eman nahi dizkiot, eta zoriondu nahi ditut baita Gerediaga elkartekoak, zorionak, zuoi ere, eta bai, zeharka ere lan egiten dugu beraiekin, azokan adibidez, azokak fontzeskoak dira, topagune direlako, eta liburuen inguruan topaketa gune direlako. Eta Aurelio Majo nire senarra ere eskertu nahi dut, pazientziagatik, eta azken finean familiari ere eskerrak eman nahi dizkiot, ezta? Familiak askotan ez dute ulertzen esaten dudana, ez da? Baina, maite naute. Berdin. Idaztea niretzat ikusteko modu bat izan da. Itzultzea da ikusteko modu bat beste hizkuntza batzuetan, eta editatzea niretzat argitaletxe editorea izateak beste modu batera pentsatzea ahalbidetzen hau. Cesar Vallejok ironiaz esan zuen, kalera noa eta kalea dago.
pentsatzen hasten naiz eta pentsamenduak dauzkatene. Desesperantea da. Behar bada, zerbait izendatzerako orduan, badirudi zer hori fijatua gelditzen dela, baina behar bada literatura alderantzizko zerbait da. Hau da, izendatutakoa aukera bihur dadin. Eta uste dut garrantzitsua dela hori gogoratzea bizi dugun garai honetan, kaosa bizi dugu eta bizi dugun garaia arriskutsua izan daiteke. Susan Sontaggek esan zuen bezala, literatura askatasuna da. Eta ibilbide honetan zerbait ikasi badut, zera da, hau da, nire saiakera guztiak zertara bideratu dira, munduak beste ahots batzuetatik ikusten saiatu naiz, espazioa zabaldu nahi izan dut, beste batzuek ere mundua beste modu batean imagina edo irudika desaten. Beraz, sari hau jasotzen dut lehen urrats gisa, eta ez bukaera gisa. Tengo otra, que he estado ensayando. Baina badaukat beste esaldi bat, Irekitzen jarai dezaten. Eskerrik asko. Talde argazkia aterako dugu. Eskerrik asko, zuri Valeri Miles, gutun zuri honetan egoteagatik, talde argazkia aterako dugu. Zorionak ere Gerediaga elkarteari eta eskerrik asko euskal kulturarekin daukazuen konpromisoagatik eta egiten duzuen lanagatik. Txaro bero bat, aurtengo zarituei. Barkatu, pixka bat aurrerago, jarriko gara? Argiztapena be importantea da, ondo irakurtzeko, besteak beste. Hor. Rondo. Ondo. Listo hartu zu, ez? Makilla. Perdau. Eskerrik asko zuei. Eta eskerrik asko zuei ere bai publikoari, gutun zuria publikorik gabe, jakina ez litzatekelako berdina. Jaialdia, literaturaren jaialdia, abian da, eta laizter minutu gutxi barru, egunotan hemen literaturaren plaza honetan izango diren hizketaldietako lehena entzungo duzue. 3 ahotsetara egingo den hizketaldiak hartuko du auditorio hau laizter. Bernardo Atxagak, Carmele Jaiok eta Javier Muguruzak etorkizunaz, espekulazioez, divagazioez eta igarkizunez hitz egingo dute, benetakoa den bakarretik abiatuta. Historia duen oraina. Laizter igoko dira eszenatoki honetara eta jakin dezazuela behin hizketaldia bukatuta kanpoko aldean ere egongo direla, beraien liburuak sinatzen, topaketa horretan parte hartu nahiko bazenute, jakina gonbidatuta zaudete. Momentu batetik bestera, hasiko da lehendabiziko hizketaldi hau. Eskerrik asko eta gozatu gutun zuria.